beti pentsatu izan dut Kurdistan eta Euskal Herria bi herria nahia gehala. Eta faltan bota dut Euskal Herrian beraiekiko sentiberatasun handiago bat. Pentsatzen dut gainera espektro politiko batetik askoz identifikazio handiagoa egon behartzela. Eta argiak zentzu horretan kriston urratsa eman du eta kriston eredu ona, kriston adibide ona jartzen du beste komunikabidentzat. Bere kanala dauka, Kurdistanekoa, tarteka oso informazio eta artikulu interesgarriak ematen ditu, eta pozgarria da eta jarraitu beharreko adibidea.